32. saiora iritsi gara. Saio bakoitzean, pertsona nafar bat elkarrizketatu dugu. Denak sukaldatzen jarri ditugu, bere egunerokotik atera eta sukaldatzen jarri ditugu. Eta egia da, batzuk beste batzu baino erosoago ibili direla, baina bueno, azkenean denak moldatu dira. Oso gauza interesgarria kontatu dizkigute. Eta gaurko saioan, interesgarri edo bitxikeri suertatu diren gauza horiek biltzen saiatuko gara. Baina noski, gaur ere sukaldean arituko gara. Eta hori guk eginen dugu. Beraz, lehenengo erosketak eginen ditugu, zatozte gurekin. Ean hor daukagun, Mari Jose, edo Juanjo, edo aber. Egunon, etxeko Andrez, etxeko gizon. Begira, zuek ez dakizue baino lakuntzan odolkiei tripotak behitzen diegu. Oie dira tripotak. Eta jango ditugu tripotak, Juanjo. Vale. Venga, pues ekarri tripotak. Holako, bai, ongi, hola. Bai. Eta brasa nahiteko txerri kostille, hola? Igual bat eta erdi, hola, jarri? Naizune. Juanjo, brasa nahiteko zer bere hortan jarriko ditugu, hola, arra? Eta eskubekin jan jo. Hombre! Claro, bai, tripotak. Hauek izaten dira arrotzakin egindakoa. Abertzen baden, Juanjo. Bueno, Juanjo koparetxu dizkigu gaur bai tripotak eta bai txerri kostillak, osea, eskerrak berari, Eskerrik asko, Juanjo! Venga, gero arte! Bueno, pues hori, ez digulako oratu nahi eta Juanjo. Arregi arategikoak. Orain, honi bultzatzeko ogia behar dugu, Ogia erostera joanen gara. Aber nora aurkitzen dugun. Ondia normala, eta bestea egurrezkoa. Oso ongi. Dago lotxatua, Elena. Pixka bat. Eskerrik asko, guapa. Hala, guazen. Jendeak ospa egiten du, Kamara bat ikusi eta ospa. Gezurra dirudin herrian nagoela, ematen du ez dudala lagunik. Bueno, orain Junkalen gana. Junkal edo Marta edo Mamen edo ez dakit norren gana. Egunon. Ez, lasai, hartu behar du tomate pixka bat. Hauek igual, hartuko ditut pare bat, bale? Bat eta bi. 10. Bat hemendik. Tipulak hartuko ditugu hemengo fresko hauek, asier? Erakutsi zigun txari eletak hau kuiatxoa dela. Hala, listo, bagoaz. Karo. Gero arte. Agur. Hola, hobeto. Orain egin behar dugu brasa. Ez dakit lortuko dugun. Baina, bueno, saiatuko gara, Ikusiko dugu. Ematen du kriston herria daukagula horrela. Mainetakalea da lakuntzako lehen garai batean bagenituen festak eta guzti, mainetako festak. Abenduaren 16 da, Majo? Dani galtza motzetan. Listo, sua ja lortu dugu. Gero behar duguna da brasa pixka bat egitea, mugituko ditut pixka bat. Ez gara erreko, lasai. Suhiltzaileak ere betxuko ditugu bestela. Bueno, 32 saio egin behar ditugula, 32. gaude, eta gonbidatu guztien errepasoa eginen dugu. Gogoratzen duzuen horekin hasi ginen? Iñaki Perurnarekin. Kirolari handia, baina beste kirolari handi asko pasa dira. Hoien artean, Aizea Zamora, Oier Sanjurjo, Roberto Martil, Ainhoa Tirapu eta Abel Barriola. Jakin nahi duzue ze gauza interesgarri eta ze bitxikeri kontatu zizkiguten? Ikusiko duzue hurrengo bideoa.
Eta esaten dizu, nik beste esperientzik ez nuen, bai, kamaran aurren oan biok aigean bezala hitz egiten, da aitzen hitzen, baina aktore lana beste gauza bat. Eta gogoratzen nahi lehenengo aldiz negarra egin behar nuena. Ai, ama, zure lehenengo negarra, zure lehenengo aldiz muxua eman behar nuena, kamara hor daukazu eta muxua eman, eta hola jantzien, behitu, zuki behar duzu auto. A bere, kontuz. Hola hartu behar duzu, eta muxu bat egon, eta jesta, disimulatzen duzu, eta hori jakutsi zian, a ber, zein zan. Neri inorketzen hori erakutsi, ni musuak ematen dituen, Iñaki. Zuk eman iten zinu zen, eta neri ez tokatu zurekin musua ematea. Eta negarra egiteko bisapuru pixkoa sartzen nuen, eta hola, begin ondoan da gero malkoak, eta holako zeba. Gogoratzen naiz, Osasuna jolastu zuenean UEFA-ko semifinalak Sevian kontra, ni arteko errekuperaketa neukan Joseba Zironekin. Hombre! Bai, gainatu. Errekuperaketa esan duzu, ez duzu zen azterketa. Ez, errekuperaketar. Eta hori, eta hitz egiten da, gurasoi esan nion, ama, Osasuna iristen bada finalea, zein diogu, utziko dut arte irailea. Osasuna joan behar nahiz ikustera iristen bada finalera. Eta hori egin behar nuen, Osea, ez arteko azterketara joan da, zerta, joan behar nintzen Glasgow erastot. Eta azkenean, Osasunak ez zuen irabazi, eta ni joan behar izan nintzen azterketa egitea. Nik adibidez, alde horretatik, Euskalduna naizen heinean, badaukat ere konpromesu hori, adibidez, programa hau egiteko, ez dut bitan pentsatu, euskeraz, eta azkenean plazara atera behar da euskera, eta edatu behar da, eta... Ikusi zain zaitugu gainera iaz, D-ereduko matrikulazio kanpainan parte hartu zenuen, familiarekin batera, eta semeare bat. Pertson bat izan duzian lehenengoa, nik ez zuten duen, euskeraz kostatzen zait asko hitz egitea eta agian jendea esaten du, begira, oso hitz egiten eta joan. Beldurro izan nuen? Bai, eta orain dela urte dara, izan zidan, joan. Ez dakizu ze polita den, zuk nahi duzuna eta que intentes, eta oso garrantzitsua da, euskera jartzea kirolean. Zu futbolaz bizi zara? Momentu honetan... Ez que soldatak... Bai, soldatak ez daukate zer ikusi. Ez daukate zer ikusi. Hori argi dago. Baina egia da, orain apustua egin duela klubak eta orain ja daukagula uneko denbora futbolean jokatzeko. Bai, Bai. Baina horrela ez da izan orain arte? Ez, orain arte ez. Orain arte... Lehenengo denboraldia, non goizez entrenatuko dugun, eta egongo gara uneko futbolean pentsatzen. Eta hori ere pauso handi bat da, ezta? Bai, 23 urte daramat futbolean jokatzen, eta bakarra izango da lehenengoa. Bueno, lehenengoa, bakarra eta zu esan. Ez dakit, noraino duko naizen. Jasi gara, barkatu. Bai, hasi gara. Bai, oso importantea da tortilla patatasen arrautzek, eta gero pixkoa garrantzitsua direnik. Pixkoa pentsatu behar da, gero patata, Oso ongi. Oso originala, platera, eta... Bueno, bakoitzak ematen dio bere xarma. Zuk emanen diozu, abelen xarma. Eta niretzako behintzat, da nire platerri gustokoenetako bat. Tortilla patatas batek ez du inoiz fallatzen, eta orokorren jende askori gustatzen zaio, eta niri pertsonalki behintzat, noizen behin tortilla patata zehar bat oso gustora jaten da. Adin txikiko pertsona bakarra elkarrizketatu dugu, baina dagoeneko, 18 urteak, ongi beteak ditu. Mikele Grande dugu gure lagun handi hori. Zenbat ikasi genuen berarekin. Ikusi eta entzun. Ikaragarrizko pertsonak dira. Bai, arro zaude zure familia. Bai, gainera, hemengo familia eski nahiko liberala izan da beti, oso irekia, eta noski nire kasuan hori nik beharrezkoa nuen, baina gainera nahiko familia LGTB gara. Bai, nik nago, gero nire lehengusunen bat baita, edo hemen lesbianak, egia. Gizartearen eredu zarete, gizarte anitza behar dugu, gizarte anitza delako, eta zuen familia horren adibide badazta. Bai. Arro egoteko arrazoia baduzu. Bertsolaritzaren inguruan ere aritu gara. 2 lagunekin. Modu desberdinetan aritzen dira hitzekin jolasean. Tradizionalagoa Julio Soto eta berritzaileagoa Oskar Estanka. Esango nuke
Parra dexente egiten duen persona nahizela. Irrifar nahiko ez da egite errexeko edo, bueno, nahiko humoretxo nahizela, aldi bere nahiko seriore bai. Ni uste nahiko, ez da bipolarra zer nahi zen, baina bai, oso persona humoretxu, baina aldi beren... Ari zara adjetibo batzu jartzen, rarua, bipolarra, ez dakinik, Ez dakit. Ez, onak ere esan dituzu. Bai, esan nahi dut Irrezekoa zara, bai. Irriparra nahiko errexatatzen zat, eta aldi beren nahiko persona serioa edo, bueno, konsideratzen nahiz, eta gaina gustatzen zait batzutan serioa izatea ere, bai. Jarraitu dut orduzkero esti batukada egiten, aurra animazioa egiten... Gauza pila bat egin dituzu. Azkenen, ustez da jendea eta jendearen animoa lantzeko ekintzak. Musika horretarako da, antzerkia horretarako da, telebistare honetarako da, ez? Azkenean mugitzeko barruko gauzak. Orduan, ematen zuen erokeria bat zena, azkenean bizitza irabazteko modu bat izan da, eta inguruan mesede egiteko ere eta modu bat izan da. Orduan, etxean horretaz ohartu direnean, eta ni neu hartu naizenan horretaz, bueno, izango balu lan normal bat, bueno, lasaiago geundeke, baino, deskubre, hau ere gure garaintzako deskubrimentu bat da, ez? Pentsatzea, zerbaitetarako balio duela barne gauzak mugitzea eta horien inguruan lantzea, ez? Arlo ezberdinetan aritzen diren artistei ere, lekua egin nahi izan diegu Ajuarreroa saio honetan. Ainhoa Juaniz Pallazoa, Patxi Uarte Zaldieroa marrazkilaria, Odei Magoa, edo Martxel Rodríguez dantzaria. Bakoitzak beretik eman digu, eta guk jaso, onatxa. Nire iruditzen zait adibidez zirkoa dela gainera aurrak garatzen dute beste, ez normalean garatzen ezin dituzten beste kontu batzuk, ez? Eta guk adibidez erabiltzen dugu zirkoa konplexuei aurre egiteko, beldurrei aurre egiteko, laguntasuna, taldea, ekipo, bakoitzak gainditu behar du bere burua eta ez besteena. Pixka bat saiatzen gara lantzen, lagunak eta lagun artekoa eta nabaritzen da, ez? Lehenengo, azten direnean, bat erortzen denean, denek parre egiten dute, eta hilabete batzuk pasata, bat erortzen denean, denak joaten dira, ongi zaude, eta niretzat, osea, olio pikorra. Bekin akurri nu, Hollywoodeko norbaitek esaten zu. Jendeak uste du, Friends telesaileko gidoilariak dira oso grafiosoak eta hola. Eta orduan konbinatzen dituzte jaietara. Baina gidoilari horiek izaten dira jende haserretua. Daude haserre Trumpekin, daude haserre Amerikanoen gerrekin, daude haserre eta bueno... Eta zu haserre zaude? Bai. Eta krisitik honea ez dakizu zen bat. Egun batean magia zegoen. Ara? Eta magoa ikustera joan ginean, eta magoa esan zuen, laguntzaile bat behar du, norkateako da, eta amortu bizit. Eta esan zuen, venga, ateaztu dut, eta nintzen. Zu izan zinen bere laguntzaile, parte hartzaile, bai? Baina oso gaizki pasan. Bai? Bai. Osea, gaizki pasatzen duzu eta... Lotxa pasan, bai, negarrez jo nintzen. Bai. Eta gero nondik etortzen zaizu orduan magoa izan nahi duzula? Urrengo gunean, jaikin nintzen eta zenera Maria, ni mago izan, Bueno, beharra zutela edo ziripot bat, edo zako zahar bat, nahi zutela erakutsi Valentziako koreografo ezagun bateri. Eta nik pentsatu, zerbait izanen dute burutan. Eta ero esplikatu zian ja, bazegoela proiektu bat, Valentziako koreografo honekin. Eta bertan egonen zirela euskal kulturako eta batez ere inauteri giroko pertsonai desberdinak eta nahi zutela zako zaharran irudia agertzea. Eta bide nabar nahi zula nerekin komentatu data aldetik eta interesatuko zitzaidan proiektu horretan egotea. Bapatean. Ezberdin berdinen munduan bizi gara. Eta Elizarekin ere topo egin dugu. Mikel Garziandia Apezak 11 kontu esan zizkigun. Nik ikusten nuen nire ikasleekin harremana ez zela maisuaren soila. Beraiek edu ziren konsejero izateko nebarra egiten zuten, beren problema kontatzera eta orduan nik garbi ikusi nuen nire bokazioa zela jendearekin egotea eta jendeari laguntzea. Ez soilik klaseak emanez, baizik eta bizitzarako lagunduz. Eta horria garbi ikusi nuen. Aklaratzeko joan nintzen Santiagora nire anaiarekin, oinez, horregatik hasita. Aklaratzeko? Eta esan nion goikoari, nire bidea peza balin bada, hor daukazu aukera. Horregatik, Santiagoraino. Zerbait balin bada esanen didazu. Kazetarien nondik norakoak, bi lagunen bidez ezagutu ditugu.
Bata, bere herriko tortilla txapelketa lehiaketetan, 2. postuan gelditzen omen da beti, Urko Aristi. Eta 2. 11 saltzetako perresila, Txari Eleta. Horrela edo txikiago? Hola, ondo. Bai, Bai. seguru gaizkiari naizela eta ez diazu esaten. Ari zara mantxo, behi da. A ber, nola iten bezu? Ikasi, Venga, bai. Ba, ez dakit azkarrago ari zaren, Urko, Bueno, itxuraz nintza bai. Bai, zea, zuk uste duzuna. Hori ez, baina bigarren viaje bai, eta bigarren viaje da. Hola? Eta ben? Ez que nik egin nahi nitu? Beti inbidia eman ditu arginanok eta nola mozten duten Ja, baina arginaino denak igualak egiten ditu. Zuk ez dituzu denak igualak. Baina danak ez dugu igualak izan behar, Anabel. Danak igualak izango bagina bizitza oso aspergarria ditzareke. Tarteka diferenteak garela sentitza ere. Arginano bakarra, baina Urko Aristi ere, bakarra. Bueno... Nora zi joan, Txari? Sukaldaritza ikasten ari nintzen. Ara? Bai. Horti datorkizu asko gustatzen zaizula. Claro. Eta bukatu zen sukaldaritza? Bai. Bukatu zen, sukaldari profesionala zaitxugu. Bai, nik ikasketa horiek ditut. Horiek dira nire ikasketa. Bai, nik lanbide heziketa egin nuen Burlatako institutuan. Eta hor sukaldaritza ikasi nuen. Eta orduan... Hortik txef handiak atera dira, Bai, ni txefa naiz, baina, nire etxean, ikusten duzun bezala. Orain telebistan dira. Claro, Pozo-pozina horregatik, bai. Zu disfrutatu zure programa da eta zure sukaldaritza programa. Nire gloria minutuak. Begira, orain tagia teleak egiten ari gara. Politika egiteko modu ezberdinak erakutsi dizkigute hurrengo 4 lagunek. Nafarroko gobernuko kontseilaria den Isabel Elizalde alde batetik. Nafarroko parlamentuko lehendakaria den Ainhoa Aznarez bestetik. Eta Nafarroko parlamentuko parlamentariak diren Adolfo Araiz eta Bakartxo Ruiz bestetik. 2003an egindako Nafarroinez hortan ikustea guainikan harremanak hor dituzula. Eta jendea nolakoa den, eta euskararen alde, nola egin alden lana, bolondrez. Eta ikusi hor dagoela ikastola bat, eta hezkuntza bat badagola, eta poliki gauzak egin aldirela elkarlanean garatuz eta elkar ulertuz jakinta euskara eta euskarak dun balorea erresa dela azaltzea lan egiten balin badugu modu batean, ez? Eta hori netako oso importantea da. Eta gero, parlamentuko lehendakari. Bai. Hori izan zen, negoziaketa. Negoziaketa izan zen? Negoziaketa, noski baietz, ez? Akordio programatikoa, lehendakaritza, gobernuko lehendakaritza eta parlamentuko lehendakaritza, ez? Egia da, Podemosek ez baldin badu parte hartzen hauteskunde hauetan, hau da, 2015ean, Nafarroan ez legoke aldaketarik. Ze PSNek Bildurekin ez du nahi inolako harremanik, ez? Oraindik hor dabiltza. Bai. Niretzat galduta, baina, Eta, Podemosek 7 parlamentari aterata, azkenean 26 dauzkagu, ez? Aldaketaren alde, eta, horrek eman zigun ikustu dut aukera, lehenengo aldiz, lehendakari emakume, euskaldun, feminista eta errepublikanoa izatea. Baina bagoaz aurrera? Nik uste dut, behin baina gehiagotan, esan dut, eta gero beste batzuei entzun diogu ere, txirimiriari garela botatzen. Eta txirimiri hori, badakizu, guztitzen duela. Zaparragon batek guzti baino, txirimiria guztitzea hobe dela, ez? Udako ekaitzen batek egiten duena da, Claro. 2 urtetan dena zarrarazi, baina gero zer, basamurtu hori gu behar dugu, orube hori zaindu, eta hemen tafaian esaten duen bezala, cuando no se puede segar, se estira. Gauza asko ikasten ari nahi da baian, bai? Jende askok eta Nafarroan, 100 personek debekua zukaten. Egoera hartan sartu zinen zu. Eta beste batzuei tokatu zitzegun, ezta? Urrats hori ematea. Eta, naiz da mutzen, inondik, oso esperientzia aberasgarria izaten ari delako, kriston aukera, kriston aukera gauza asko ikasteko, jende asko ezagutzeko eta ekarpen bat ere egiteko, ezta? Egintzat, atzera begiratzen dudanean ere, oso harronagoareki dugunaz, eta momentu horretan jarri genuen ilusioak ere, neurre handi batean Nafarroara aldaketa ekarri duelako. Nafarroan artisaugile asko dugu, eta horietatik 2 ekarri ditugu gure saiora. Bata oihalekin aritzen da, oihal ekologikoekin, Alazne Juaniz, eta bestea Egurra
eta harriarekin, Iñaki Villanueva. Orduan, horti dator nire izena. Hasieran zen, nire izena, rollo moderneta, eta jarri nuen, bi zenbakiz. Era, bi zenbakiz, li. Baina, klaro, jendeak irakurtzen zuen gazteleraz. Dosera, gaizki. Eta azkenean erabaki nuen erabili nire filosofian barruan eta moda sustengarriaren barruan, eta erabili behar dugula arropa alik eta gehien. Eta gero, arropa moda sustengarria erosi. Baina lehenengo, hori da lehenengo gauza. Daukazuna erabili. Ikusten erabili denbora guztian. Kritika horrek egin zidan lagun batek, hori, Nekari Sánchezek, hori, arte historia ikasi duen eta hola, eta nik ezer esan gabe, berak egin zuen, eta ni entzutun ninduen, gainera... Egia da, ikusten da, jasotzen da. Bai, azkenean, eta gero zugaitzek edo egurret daukana ez taulek, baizik eta egurra bere ez, naturaltasunean, dauzka ja formak, orduan nik saiatzen naiz izan beharrean tokoi bat, zuzena eta perfektua izatea katxa. Eta horrek ematen dizkizu ja formak. Urrengo bi lagunek ez daukate zerikusirik bata bestearekin, baina niri asko erakutsi didate enuelako beraien mundua ezagutzen. Garikoitz Floresen bidez, motorraren mundua ezagutu nuen. Eta Nerea Egozkuerekin, misen eta edertasunaren ingurukoak. Demagun irabazten duzula Espainiko txapelketa. Dugu problematxo bat. Bai? Zer ba? Zengati, orain dago lege bat, dago normatiba bat, irabazten duenak urte hontan, helduan urtean, irabazi zuen Cesar Rodríguez. Eta ez dizute duzten, laizter egiten kategoria hontan berriro. Eta joan barko zinateke, bigarren mailan zaudenez, lehenengora. Karo, eta hor lehiatzen zara, zure... Problema ez da lehiatzea, problema da ze kotxe erosten duzu. Klaro. Behar duzu beste kotxe mota bat. Zure kotxearekin ere laizter egin dezakezu. Baina, ez daude, eske kotxe horiek, balio dute 1.000 euro, 90.000 euro... Modelo sartu nintzen 15 urteekin. Bai? 15 urteekin, baina izan zen kasualitatean, nire ikaskide batek esan zidan bera izpa zegoela agentzia batean, modelo agentzia batean. Eta ni beti da ni gustatu zait, da orduan esan zidan, apuntatu, ez daukazu... Lagun baten proposamena izan zen. Esan zidan, probatu eta ea ditzen dizuten edo zerbait. Eta apuntatu, e-mail bat eman bidali nien. Eta bi egunetan, esan zidaten joan behar nintzela Barcelonara lehiaketa batera. Euskal preso politikoen egoera ere aztertu dugu. Batetik, motxiladun umea izatea zer den erakutsi digulako Txotxilkara Satorrek. Eta bestetik, presoen eskubideen defentsan lan egiten duen Amaia Izkok beraien berri eman digulako. Eta aitak nahi zuen bisita hori. Karo, ezun pentsatu ni zutiko nintzen. Claro. Eta orduan eskatu zuten bisita eta hori dena. Eta nengoen espetxe kanpoan nire aitona amona eta nire amarekin. Etorri zen gogoratzen neska bat, gizarte langile bat uste zela espetxekoa. Frantsesetik egiten, nik ez nire ulertzen. Heldu zidan eskutik, eta eraman zidan espetxe barrura. Espetxea gainera da saur batentzat gauzarik hotzena eta azkenean izutu egin nintzen. Eta hori, nengoen neska ez ezagun batekin espetxera sartzen. Nire aitaren gana, baina eskenik ez nekin nire aita... Pasade hartzen ditula gainera neskarekin hainbeste ate hau izten da, hau izten da. Hori da. Eta gero nire aitaren gana joateko. Eta nire aita zen pixkat pertsona ez ezagun bat niretzat. Bai, egia esan, oso gogoera gogorrak bizi izan ditugu. Nik ez dakit, presenteago ditudanak, psikologikoki krak egin duenean jendea, egoera horiez, espetxeak ez zuen ere onartzen kanpoko psikologo batek tratatzea, ez zegoen modurik, eta orduan egin izan dugu psikologoarekin egon, jeitzi presoarekin egon, kontatu, saiatu triangulazio hori egiten da astero 1000 kilometro egin pertsona horrekin egoteko eta saiatzeko ez dakit, bueltatzen zegoen egoera horretatik edo batzutan ahal izan dugu, nik adibidez oso buruan daukat Koto Altzugurenena eskatu
zuela laguntza eta saiatu ginen, baina ez genuen lortu, eskapatu zitzaigun. Musikak ere tarte handia izan du ajuarriroa saio honetan. 5 gonbidatu ekarri ditugu. Zurina Hidalgo, Pello Reparaz, Joli Pascualena, Gorka Armendariz, eta urtengo Sanferminetan txupinazoa bota duen Motxila 21 taldea. Eta egia da, beti goratzen dituela momentu horiek kantatzen. Eta monaki, baina eske kantu pilo bat. Pilo bat, gara, monak ez daki euskaraz, orduan kantu gehienak zian... Zengotatako abestiak, a ber. Jo, eske, oinari garrela sukaldatzen, bazegoen bat, purea jan behar nuenean, eta enola gugoko, bat ere, Karo, kantu hau, nire amonaren garaikua eta imagina hau ez, baina egiten zian goiarakin ez. Por la orillita va la patita, le sigue el pato con ilusión. Los dos juntitos, alegres, cantan, esta canción, cuaraca, cuá, cuá, cuá. Eta nik utzi nahi nuen, lehenengo urtean... Bai, gaizkita pasen da? Nik nuen nahi, inolaz ere, gara, ni iristen nintzen hona. Ikasi behar, bueno, zuntua da, lagun guztiak ematen, etxokolanak egin, pipa, eta venga, kalera. Eta nik, edo ikasi behar etxean, venga, egunero ordu bat, zaize? Edo ikasi beharra, edo klasera joan beharra, musika eskolara, edo... Eta utzi nahi nuen lehenengo urtean, utzi nahi nuen bigarren urtean, utzi nahi nuen hirugarren urtean, eta ez zian amak utzi guzten. Eta orain eskerrak emate dizkiozu. Ama, eskerrik asko! Eskerrak, bai, anekdota bat, eta nola ezagutu genuen elkar. Bera, zu galdetu zenidan, tonuak eta abestien tonuak hartzeko, ze tonutan, aldatzeko... Abestiak baude aldez aurretik eginda, orduan ez dakit ondo egongo litzake, zu pixkat egon zitzak, eta ez dakit on aldetik ondo geratuko zaizuen, edo ez? Bai, eta nire esan nion ba. Bueno, esan nion, edo zein tonotan. Ongi atorkit edo zein tonotan. A ber, esakit, eta bera, eta nik uste nuen, brometan esan nion, eta uste nuen, frogaren bat, egingo nuela, eta ez? Ez ginen bat ere atrebentzia gutxi geneukan. Bai? Bai, jotzeko eta hori kostatu zitzaigun asko. Bai, baina lotxatiak ez zarete? Oso lotxatiak gara, baina ez dakutzen gaituzu, oso lotxatiak gara. Eta hori izan zen izugarrizko pausoa, nik nire izan izugarrizko pausoa jendeari begietara edo jendeari aurre egitea. Lehenengo konzertuetan gaitzen nintzen mikrofonora... Horrela, Eta berdin, ez zenekin bi zeuden, edo 10 zeuden, edo egun? Berdin zitzaidan, nik horrela. Ez nahiz oso mugitzen nahi ez nahiz oso dantzari hona, esateagatik ez nahizela oso dantzari txarra. Beraiek egin dituzte abestiak, Motxila 21-entzat. Ze abesti? Cuchi, Romero, canta No somos distintos. No somos distintos, berak egindakoa ez da, eta beraiek zuekin egiten du. Eta drogasek? Drogas, no. Canta Blanco Negro. Bai, hori bai. Baina egin zuen beste abesti bat, Motxilarentzat. Somos la banda. Hombre, somos la banda. Mochila 21. Y venimos hasta aquí a meternos ruido. Bueno, ze, esanen diegu agur edo zer gure lagunei? Lagunak edo etxaiak edo ez dakit zer ditugun hor? Lagunak, ez? Ez dakit. Galdetuko zarete ia nortzu diren. Askotan esan dut, Asier eta Ander eta Asier. Bueno, pues Ander eta Asier, haue dira nire lankide izan direnak, hiruak ibili gara. Bueno, eta Nagore ere bai. Nagore bai. Nagore izan dugu grafismoetan, osea, que Nagore,
ez zaude hemen, zuk ez duzu behar, ja, bueno. Eta zer gutxi, zer gehiago esan behar dugu? Ni gozea daukat, ja. Gozea? Esateko daukat, Beti zarete goze, Haze bi. Birainak. Nere aldetik, gauza gutxi gehiago. Eskerrak eman, bai zuei, lankide bezala, nagoreri ere bai, noski. Eta baita, gonbidatuak, elkartea utzi diguten guztiei, elkarte asko jo ditugu ateak, elkarte askotan, eta egia esan eskuzabalik hartu gaituzte, eta eskertzekoa da. Konplizeak izan direnak ere. Konplizeak izan direnak ere bai, jende asko lotu dugu hemen. Baina, plazer bat izan dela. Eta ez dakit beste batean ikusiko gaituzten edo ez? Espero dugu baietz. Espero dugu baietz. Gehiagorik bai? Ez? Jateko gogoa, Jateko gogoa. Pues hauxe izan da Juarrieroa saioa, nahi duzuen arte. Aio! Venga, ez zazuen lotxik izan, ni probatu behar dut? Niko.